Gu ikasturte honetan ez, duela hiru urtetik, ari gara ohartarazten ikasleen artean euskararen ezagutzak eta kalitatea behera egin dutela. Iaz ere, errepikatu genuen, agian are indar gehiagoz. Pandemiak azkartu egin duelako, lehendik zetorren gainbera. Eta hau azpimarratu nahi dut, lehendik zetorren gainbera. Egia da, azken 20 urtetan, urte hauetan euskararen ezagutza handitu egin dela. Batez ere gazteen artean eta horretan ikastetzen eraginen abaria izan da. Baina ezagutza hori ez dator bat zuzentasunarekin. Hau da, erabiltzen den euskararen maila ez da ona. Eta ezagutza horrek ez du eraginik euskararen erabilera.